Esan du eta bi aukera ikusten ditu, batetik blokeoa eta bestetik ituna. Gaineratu du bi jokalekuetarako prest dagoela. Besteak beste, Pedro Sánchezen inbestidurari buruzko negoziazioak hasteko aurre baldintzak dituela juntzen alderdiak, bide judizial amaitzea eta amnistia legea onartzea. Horrez gain, akordiorik izan ezkero, akordio historikoa izan behar duela esan du. Gurean, Euskara izpide Ipar Euskal Herriko ikasleen eskolara itzulerarekin batera Frantziako Hezkuntza Ministerioak Euskararen inguruko datuak plazaratu ditu eta ikasleen 78%k ez du inolako harremanik izaten Euskararekin eskola orduetan. Ama eskolan eta lehen mailan 43%k izaten dute euskarazko ikaskuntza. 2019arekin alderatuta 2% igo da portzentaia. Baina derrigorrezko irakaskuntzari dagokionez gehiengo handi batek frantzes urtean jasotzen du irakaskuntza. Sail elebiduna ere bada, non ikasgaien erdiak euskaraz eta beste erdiak frantzesez jasotzen duten. Hauek ia 7.000 ikasle izaten dira. Kolegio eta liseoetako datuak bestelakoak dira. Kolegioetan 1.309 ikasle dira murgiltze ereduan eta 2.205 elebidunean. Beste 786 aldiz hautazko ikasgai gisa hautatzen dute euskara. Liseoetan 485 murgiltze ereduan, 668 elebidun ereduan eta 227 hautazko irakasgai gisa dute euskara. Bihar zehazkak prentzaurreko baten bidez ikasturte hasierako datuak emango ditu. Negoziazio kolektiboan borrokan ugaritzarekin batera lan eta bizi baldintza duinak bermatzeko aldaketa politikoen alde egingo du labek ikasturte berria hasi da eta kurtso honetan sindikatuak izango dituen lehentasunak iragartzeko prentzaurrekoa egin dute gaurkoan Bilboko egoitzan. Hala, Garbine Aranburu sindikatu abertzaleko idazkari orokorrak nabarmendu du aberastasunaren birbanaketarako politikak egitea ezinbestekoa dela. Enpresa handiek eta finantza erakundeek, bankuek geroz eta irabazi handiagoa dituztela eta guzti hau gertatzen ari da politika birbanatzailerik ez dagoelako, ez aberastasuna birbanatzeko politikarik noski, eta ez dare lana banatzeko inolako politikarik, ez? Eta azken batean, langileok bizitzen nahian prekarizazio eta pobretze prozesu honi muga jartzeko gaiden bakarra edo muga jartzen ari zaiona langileen mobilizaziorako gaitasuna izaten ari da. Eta urtengo kursuan ere, gure egiteko nagusia, langileen lan eta bizi baldintzak hobetzen jarraitzeko, hori izango da, ez? Langileen mobilizazio gaitasun hori aktibatzea eta astintzea. Gaur magazinean Gorka Estiau Agirre Lehendakari Zenterreko zuzendaria izan dugu gurean, hemen aurrerapena. Balantza positiboa egiten dugu, hori saldu duzunez, Agirre Zenter sortu zen nazioarteko eztabaida horietan egoteko, Euskal Herria presente izateko nazioarteko eztabaida sakon horietan. Eta, behintzat lortu dugu konexio horiek egitea, eta baita ere, hainbat foro horietan, Euskal Herriak daukon ikuspegi berezi bat azaltzea, orduan pozik gauz. Festetan murgilduz, Donostian bai, Zarautzen eta Legazpin ere bai, eta baita Ordizian ere Euskal Jaiak hasi dira batean eta bestean. Eta Ordiziarren kasuan, asteazkenean ardilatza naiz Karrantzako ardiaren esne gordinarekin artzainek egindako gazta lehiaketa egingo dute. 50. urte aurrena izango da aurtengoa. Kaixo eguerdion, gaur goizeko 11etan egin du agerraldia Carles Puigdemont Kataluniako Generalitateko presidente ohi eta politikariak argi utzi du errepresioa amaitzea eta amnistia lege bat ezartzea direla juntzek eskatutakoak Sánchezen inbestidura negoziatzeko. Que si hi ha acord, aquest ha de ser un acord històric. Un compromís històric, un compromís com el que cap règim
ni govern espanyol no ha estat capaç de fer realitat, malgrat alguns intents, des de la caiguda de Barcelona l'11 de setembre de 1714 i el decret de nova planta que va abolir les institucions i les constitucions catalanes i que va iniciar la persecució de la llengua catalana. Per tant, no sorprendrà ningú que digui que avui no existeixen les condicions per arribar a aquest gran acord. Gaurko agerraldi honen bezperan, Carles Puigdemont eta Yolanda Díaz Bruselan elkartu dira. Hauek Kataluniako irtenbide demokratiko guztiak aztertzea adostu dute eta adierazi dutenez biak baikor agertu dira. Diadaren aldeko ANC-ren manifestaziora joango dela iragarri du Aragonesek, iaz ezen manifestaziora joan, alderdi politikoen kontrakoa zelako Aragonesek adierazi du, aurten deialdiak bestelako norabide bat duela. Inbestidura dela eta Espainiako estatuari presio egitera bideratu dutela argudiatu du. Crec que, a més, aquest any està molt enfocat cap a la pressió cap al govern espanyol en ocasió d'aquesta investidura, recordant quin és el nostre objectiu, que és la independència del país, i tot el que hem d'aconseguir, no només avançar cap a l'amnistia, sinó també a resoldre el conflicte polític amb l'Estat, és a dir, Catalunya. Gurera bueltan atzo Bilbon, AEKak agerraldia egin zuen 2023-2024 matrikulazio kanpainaren berri emateko. Izan ere, AEKako euskaltegi guztietan matrikulazioa zabalik dago. Euskara ikasteko garaia berriz hemen dugu. Euskara maila hobetzeko, euskara erabiltzen jarraitzeko. Aipatu bezala, 100 euskaltegi baino gehiago Euskal Herri osoan. Eta horien bidez, beste 11 herritara iristen gara. Baita euskara ikasi nahi duten enpresetara eta elkarteetara ere. Online ikastaroen bidez, gainera, herritarra dagoen txokoraino heltzen gara. Beraz, hurbil, herritarrak urrun heltzeko. Hamasei hamazortzi urtekoentzat, C1 maila prestatzeko dirulaguntza berria zabaldu da. Bestalde, Nafarroan aurten laguntzak zertxobait emendatu dira, eta iparraldean ere euskara ikasteko diru partida ere bada.
Gasteizko udalak euskara ikasteko 900 plaza eskainiko ditu 2023-2024 ikasturtean, irailaren 13 arte izango dute izen emateko epea zabalik ikasi eta bizi euskara giro onenean lelopean aurkeztu dute aurtengo ikastaroa. 4 multzotan banatu dituzte, gurasoentzako ikastaroak, 55 urtetik gorakoentzakoak, jatorri atzerritarrak dutenentzako ikastaroak eta merkataritza eta ostalaritzan lan egiten dutenentzako ikastaroak. 2023-2024 ikasturtean 900 plaza eskainiko ditu Gasteizko udalak eta Foru Aldundiak euskara ikasteko. Epea zabalik dago jada eta irailaren 13 arte irekita izango da. Aurten ikasi eta bizi euskarak giro honean lelopean aurkeztu dituzte ikastaroak. Erakundeen helburua da euskara sustatzea Gasteizen eta Araban. Euskararen erabilerak bilakera positiboa izan du Gasteizen azken hamarkada honetan. Orain, 40 urte euskaraz hitz egiten zuten pertsonak 5% baino gutxiago ziren. Gaur egun aldiz 30% dira. Izan ere, azpimarratu dutenez azken hamarkadetan bilakaera nabarmena izan du euskarak, eta ekimen hauekin aurre ikusten dute hurrengo urteotan gizarteak bide horretatik jarraituko duela. Ikastaroak 4 multzotan banatzen dira. Gurasoentzako ikastaroak 166 orduko ikastaroa da eta astero 2 orduko 3 saiotan banatuta dago. Urritik maiatzera egingo dira eta matrikula arrunta 122,4 euroko da. Bigarren multzoaren kasuan, hau da, 55 urtetik gorakoentzako ikastaroak, 12 ikastarotik 4 bizantzareko zentroetan izango da. Ikastaroaren prezioa 52 eurokoa da. Jatorri atzerritarra dutenentzako ikastaroetan, oinarrizko euskara irakatziko da eta helburua da ikastaroa egin ostean hasierako mailako taldeetan sartu ahal izatea. Kasu honetan 9,7 eurokoa izango da matrikula. Azkenik merkataritza eta ostalaritzan lan egiten dutenentzako ikastaroak bitan banatzen dira, A1 mailakoa eta B1 mailakoa. Matrikula 48,9 eurokoa izango da eta langabezian egonez gero 115ko obaria aplikatuko da. Eta Ipar Euskal Herriko ikasleen eskolara itzulerarekin batera Frantziako Hezkuntza Ministerioak euskararen inguruko datuak plazaratu ditu eta ikasleen 68% ez du inolako harremanik izaten euskararekin eskola orduetan. 10 eskolan eta lehen mailan 43% izaten dute euskarazko irakaskuntza 2019arekin alderatuta 2,2 igo da portzentaia. Baina derrigorrezko irakaskuntzari dagokionez gehiengo handi batek frantsesa utzean jasotzen du irakaskuntza. Sail elebiduna ere bada, non ikasgaien erdiak euskaraz eta beste erdiak frantsesez jasotzen duten. Hauek ia 7.000 ikasle izaten dira. Kolegio eta lizeoetako datuak bestelakoak dira. Kolegioetan 1.069 ikasle dira murgiltze ereduan eta 2.205 elebidunean. Beste 786 aldiz hautasko ikasgai gisa hautatzen dute euskara. Lizeoetan 485 murgiltze ereduan, 678 elebidun ereduan eta 227 hautasko ikasgai gisa dute euskara. Bihar zehazkak prentzaurreko baten bidez ikasturte hasierako datuak emango ditu. Negoziazio kolektiboan borroka ugaritzarekin batera lan eta bizi baldintza duinak bermatzeko aldaketa politikoen alde egingo du labek. Hala sindikatuak 2 erronka nagusi izango ditu borroka piztea batetik eta ezker independentismoaren eremu eragileen arteko agenda sozial partekatua lantzea bestetik. Egunon. Enpresa handiek eta finantza erakundeek, bankuek, geroz eta irabazi handiagoa dituztela, eta guzti hau agertatzen ari da politika birbanatzailerik ez dagoelako, ez aberastasuna birbanatzeko politikarik noski, eta ez dare lana banatzeko inolako politikarik, ez? Eta azken batean, langileok bizitzen aigean prekarizazio eta pobretze prozesu honi muga jartzeko gaiden bakarra edo muga jartzen ari zaiona langileen mobilizaziorako gaitasuna izaten ari da.
Eta urtengo kursuan ere, gure egiteko nagusia, langileen lan eta bizi baldintzak hobetzen jarraitzeko, hori izango da, ez? Langileen mobilizazio gaitasun hori aktibatzea eta astintzea. Eta testuinguru politikoa ere baliatu nahi degulako langileen aldarrikapenak agenda politikoan kokatzeko eta baita ere aldaketa politiko horiek, politika publikoetan ere aldaketa horiek bultzatzeko. Eta azkenean, argi geratu dena da, langileok badaukagula ahalmena patronalaren aldeko politikak egiten dituztenak zigortzeko eta langileon aldarrikapenak agenda politikoan kokatzen dituztenai, bestelako jarrera bat izateko, ez? Iruñara egingo dugu salto orain, Nafarroako Korreoseko garbitzaileak greba mugagabean dira abuztuaren 28-tik, besteren artean nominen ordainketaren atzerapenagatik. Leire, konta iguzu nondik norakoak eta zer den langileek eskatzen dutena. Pasaden astetik greban dira Nafarroako Korreoseko garbitzaile guztiak, plantillaren 100%. Izan ere, abenduaren 15ean limpiezas.Cordoba enpresak hartu zuen Korreoseko garbiketaren kudeaketa. Eta ordutik, irregulartasunak besterik ez dituzte salatu langileek. Nomina kobratzerakoan atzerapenak, udako aparteko ordainsaria ez dutela jaso, eta noski greba bukatzerakoan haiek garbituko beharko dutela pilatutako zikinkeria guztia. Kontzentrazioa egin zuten atzo gure gibelean dagoen Korreoseko Iruñako egoitzan, Sarasate pasealekuan, eta momentuz ere aipatzekoa da Galizia eta Errioxako langileak ere batu direla greba honetara. Berriz ere kontzentrazioa Sarasate pasealekuan. Limpiezas.Cordoba enpresako langileak dira. Korreosek Nafarroan dituen bulegoak garbitzeko zerbitzuaren esleipedunaren enpresapean garbiketa zerbitzuan aritzen diren garbitzaileak. Izan ere, greba mugagabean hasi ziren agorriaren 28an. Nominen ordainketa atzeratzeagatik protesta egiteko. 50 langileak uztailan hasi ziren elkarretaratzeak egiten Iruñeko Korreosen egoitza nagusiaren aintzinean. Soldatak berehala ordaintzea eskatzeko eta gainera agorriaren ondarrean greba mugagabean hasi ziren. Horretaz gain, langileek salatzen dute Limpiezas.Cordoba enpresak garbiketaren kudeaketa hasi zuenetik irregulartasun haunitz izan duela. Sí, en principio que nos paguen todo lo que nos deben. Pero nosotros lo que queremos es que Correos les rescinda el contrato por todas las irregularidades que durante estos días ya os hemos ido comentando. Langileek ez dute udako aparteko ordainsaria jaso. Ez joan den uztaileko soldata, ez da agorrileko nomina ere. Horri maiatzetik izandako atzerapenak gehitu behar zaizkio eta soldataren ordainketan izandako akatsak. Momentuz beraz, garbitzaileak borrokan, Nafarroan. Eta Glavista Autoglas langileek erakundei laguntza eskatu diete enpresaren itxiera saihesteko. Urtarriletik Klaudion kokatuta dagoen Glavista Autoglas enpresako langileak hartzekodunen konkurtsoan daude eta aldi baterako enplegu erregulazio espedientea hilaren 30ean amaitzen da. Uztailean interesa zuen enpresa bat azaldu zen, baina Estatu Batuetako Guardian enpresak oztopatu zuen negoziazioa izan ere, 2020an Guardianeko jatorriko enpresak langileak eta makinak saldu zituen, baina lursaiak ez gauzak horrela, ezin da prozesua aurrera eraman eta 240 langile kaleratuko dituzte. Autoglas Glavista enpresak aizetekoak fabrikatzen ditu eta Aialan Laudion 240 langile ditu. Jatorriko enpresa Guardian da, baina 2020an enpresa banandu zuen Suitzako talde inbertitzaile bati saltzeko. Hala ere soilik saldu zituen langileak eta makinak eta lursaien titulartasuna oraindik Guardian enpresakoa da. Urtarrilean hasi ziren arazoak Laudioko enpresan, hartzekodunen konkurtso batean sartu ziren. Zenbait hilabeteren ostean enpresa bat azaldu zen, Javier García gidatzen zuena hain zuzen ere, hau da, Guardianeko zuzendarioia.
Garziaren asmoa zen enpresak aizedekoak fabrikatzen jarraitzea, baina Estatu Batuetako guardianek oztopatu du. Lur zaien titulartasuna ez du saldu nahi, beraz enpresa berriak ezin du prozesua aurrera eraman. Autoglas Glavistako langileek zenbait mobilizazio egin dituzte egoera salatzeko. Izan ere 240 langile ditu enpresak eta hilaren 30ean aldi baterako enplegu espedientea amaitzen da. Momentu horretan iraungitzeko erregulatzeko enplegu espedientea ezarriko da. Astelehen honetan enpresako langileak atera dira kalera Aialako pentsiodunekin batera laguntza eskatzeko. Erakundei batez ere Eusko Jaurlaritzari eskatzen diete parte hartzea. Hori dela eta, hilabete honetan bilduko dira Jaurlaritzarekin 240 langileen kaleratzea eta enpresaren itxiera saihesteko. Aiala eskualdeko ekonomiarako kolpe latza izango litzateke. Tubos Reunidos enpresan aldi baterako enplegu espedientea ezarri da eta 2021ean Balbo Spain enpresa itxi zuten besteak beste. 2016ko apirilean Leioako kampusean izandako manifestazio baten ondorengo istiluetan atxilotutako 5 grebalari epaituko dituzte irailaren 27an, guztira 39 kartzela urte eta 45.000 euroko zigor ekonomikoari egin behar diote aurre. Desobedientzia publikoa, autoritatearen aurkako atentatua eta lesioak egozten dizkiete. Arlo ekonomikoan duela urtebeteko iragarpen ekonomiko txarrak ez dira bete, hala ere ekonomiaren erreserbak agortzen joan dira eta inflazioak eta interestasek gero eta indar handiagoz gora egin dute. Igoerak pilatzen joan dira eta gero eta pisu handiagoa dute familiaren aurrekontuetan. Duela urtebeteko iragarpen ekonomiko txarrak ez dira bete. Egongo aurreikuspenak ez dira hain negatiboak, hala ere ekonomiaren erreserbak agortzen joan dira eta inflazioak eta interestasek gero eta indar handiagoz gora egin dute. Izan ere, duela urtebete inflazioa 6,5 ingurukoa zen Nafarroan eta 5,5koa Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Eta energiaren prezioek gora egiten jarraitzen zuten. Baina Madrilgo gobernuak bizitzaren garestitzea arintzeko hartutako neurriek inflaziori eusten lagundu zuten. Hori bai, ekarpen handiago egin zioten inflazioaren jaitzirari interes tasei baino. Hala baina Europako batzordeak jada adierazi du urte amaierarako neurri horiek kendu beharko direla eta zorra murrizteko erabiltzen diren baliabideak erabili beharko direla. Baina egoera ez da ona. Lehen ekonomiak erreserbak zituen eta une honetan ia agortuta daude. Espainiako bankuaren kalkuluen arabera, aurten 19.500 milioi euro kendu dituzte familiek bankuetatik. Hau da, banku gordailuen 2% murriztu dute. Enpresen kasuan murrizketa are handiagoa izan da. Uztailean 4,2% murriztu baitziren aurreko urtearekin alderatuta. Inflazioa kontrolpean dagoela dirudien arren etengabe hasi da eta igoerak pilatzen joan dira. Eta gero eta pisu handiagoa dute familien aurrekontuetan. Elikagaiak 1,25 igo dira, lehorteak, klima aldaketa eta baita espekulazioaren ondorioz ere. Inflazioari aurre egiteko aitzakiarekin, Europako Banku Zentrala interes tasak ia zerotik igotzen hasi zen.
baina euroguneko inflazioan ez du eraginik izan neurriak, baina hipotekatutako familien gastuetan. Familia gastu guztiak izugarri igo dira, baina ez da gauza berdina gertatu diru sarrerekin. 2022an 2% igo ziren Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan eta Nafarroan 4,6%. Igoera horiek nola nahi ere ez dute bizitzaren kostuaren gorakada konpentsatu. Jaietan murgilduz euskal jaiak hasi dira batean eta bestean eta ordiziarren kasuan asteazkenean ardilatza naiz Karrantzako ardiaren esne gordinarekin artzainek egindako gazta lehiaketa egingo dute. 50. urte aurrena izango da urtengoa eta Hamaikako lantaldea ere bertan izango da lehiaketa jarraitzen. Ordizia dagoeneko euskal jaietan murgilduta dago. Aurreko urteetan bezala egitaraua oparoa izango da. Besteak beste hilaren 6an egingo den aparteko azokoa eta aurtengoan bere 50. urte hurrena ospatuko duen Latxa edo Karrantzako ardiaren esne gordinez egindako gazta lehiaketa azpimarratu behar dira. Oraingo honetan ere Ordiziako azokan giro aparta izango dute eta goiz osoan zeharrera guztietako lehiaketak eta erakusketak ikusi ahal izango ditu bisitariak. Baina oihartzun handiena duena gazta lehiaketa da. 1904koak dira azokaren lehen erreferentziak. Urtero Ordiziako betialei pilotalekuan egiten dute lehiaketa eta izena ematen duten artzainek irail hasierarako aurkeztu behar izaten dituzte gaztak. Delikatuz interpretazio zentroan jasoko dituzte gazta horiek eta asteazkenean bertan eramango dituzte pilotalekura, dantzari, txistulari eta dultzaineroek lagunduta. Desfila ere egingo dute egun horretan, artzain, agintari, epaimaikide eta kofradiako kideekin. Eta epaimaiari dagokionean sukaldari ezagune gastronomia arloko adituek eta kazetariek osatuko dute. Orotara 5 sari banatuko dituzte aurten ere. Eguerdian izango da gazta lehiaketaren enkanta eta sari banaketa. Hain justu hori izaten da unerik berezi eta ikusgarrienetako bat. Juan Mari Arzak sukaldariak irabazi zuen lehen enkantea, 1980an. 12.000 pezeta ordaindu zuen gazta erdia, oraingo 72 euro pasatxo. Iaz aldiz Bastidako mitarte bodegak erosi zuen Eli Gorrotxategi Basaindarraren eta Jose Mari Jauregi Lazkaotarraren gazta erdi irabazlea, 9.600 euro ordainduta. Ikusi beharko da urtengo enkantea zenbateraino heltzen den. Hori bai, enkantan jasotako dirua Ordiziako lagunkiro elkartera bideratuko dute, urtean zehar antolatzen dituzten ekintzetako gastuei aurre egiteko. Gaurkoan Gorka Espiau Agirre Lehendakari zenterreko zuzendari izan dugu gurean eguerdiko magazinean eta bere elkarrizketarekin utziko zaituztegu jarraian. Bada 12 pasata iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea eta horretarako gaur hemen dugu gurekin Gorka Espiau Agirre Lehendakaria zenterreko zuzendaria. Ondo etorri. Eta nolabait eta oso orokorrean azalduta, esan genezake Euskal Herrian nazioarteko eztabaidetan presente egon dadin beharra egiten duela Agirre Lehendakaria zentroak, egia da martxoarekin 10 urte bete dituela, ez da gutxiarin esaten da, beste hainbeste bete ditzaran, baina tira ez, urte urren hau izpide hartutan, zein balantze egiten duzu orain artean egindako lanaz? Bai, balantze positiboa egiten dugu, hori saldu duzunez, Agirre Zenter sortu zen nazioarteko eztabaida horietan egoteko, ezta? Euskal Herria presente izateko nazioarteko eztabaida sakon horietan. Eta, behintzat lortu dugu konexio horiek egitea, eta baita ere, hainbat foro horietan, Euskal Herriak daukon ikuspegi berezi bat azaltzea, orduan posik dauz. Euskal Herriari txikitik erreparatzen diogula askotan eta arraroa egiten zaigu, ez? Euskal Herriak zein leku hartu dezaken nazioartean gaur egun zein da posizio hori edo nola azal daiteke? Euskal Herria berezia da, zentzu askotan, baina egia da nahiz eta oso txikiak izan, nahiko ambizio maila altua izan dugu historian zehar, gauzak egiteko eta eztabaida horietan parte hartzeko. Orduan, guretzat importantea da mantentzea ambizio maila hori.
Orduan, momentu honetan giza garapen iraunkorraren inguruan dagozen eztabaida horietan, oso eztabaida importanteak direz, eguneroko arazo guztiekin lotuta daude, hau da, krisi klimatikoa, zahartze prozesuak, enplegua, ezberdintasuna, horrelako fenomeno guztiak giza garapen iraunkorrarekin lotuta daude. Orduan, guretzat importantea da jakitea nazioarte mailan eztabaida horietan zer esaten ari den, eta gero parte hartzea perspektiba propio bategaz. Bestela, egongo gara errepikatzen beste batzuk esaten dutena, eta badakigu horrelako irtenbide berriak bilatzeko erantzun propio bat eman behar diogu. Orduan, hori da saiatzen ari garena, ikasi eta baita ere gure iritzia emon. Premisa horri helduta, karo ez, aipatzen genuen hasiera nola zentroak berak 10 urte bete dituen, hasieratik ona aldaketa nabarmenik eman da? Bai, aldaketarik importantena gure ustez da, hasieran euskal eredua edo euskal kasua hitz egiterakoan oso jende gitxi hitz egiten zauen horretaz, ezta? Eta gaur egun Euskal Herrian bereziki iaia alderdi guztiak, hainbat sektore normaltasunez hitz egin dute horretaz. Oraindik ez dakigu zehatz-mehatz zer esan nahi duen, ezta? Baina behintzat kokatu egin dugu eztabaidan horrelako fokoa. Hau da, badago gauzak egiteko modu bat, historian zehar presente dena, eta modu hori etorkizunari begira izugarrizko balioa izan dezake, erantzun berriak planteatzeko. Orduan, lortu dugu balorea emon euskal eredu horreri, zientifikoki demostratu egin dugu horren atzean badagola evidentzia bat, hau da Euskal Herriak lortu duela transizio sozioekonomiko oso potente bat egin baldintza larrietan, eta horreri deitzen diogu euskal eredua. Hau da, zelan Euskaldunak lortzen dugun horrelako krisi sistemiko horiei erantzun ezberdina emotea. Lortu dugu pizkat hori demostratzea, eta gero hasi esperimentazio guneak sortzen. Hau da, ez dakigu Euskal Herriko hurrengo transformazioa zelan izango den, baina bai posiblea da esperimentazio guneak generatu eta elkarrekin hasi transformazio hori bultzatzen. Eta aipatzen duzunez, euskal eredu hori bada erraminta bat bere horretan nazioarteko eztabaidetan eragiteko, ala beste elementu batzuei erreparatzen zaie? Momentu honetan gauz 15 herrialde ezberdinetan lan egiten. Nazio Batuekin, Europar Komisioarekin, hainbat nazioarteko erakundekin. Eta erakunde guzti horiek ikusten dabe gure esperientzia adibide oso interesgarri bezala, munduan dagozen oso egoera ezberdinei erantzun propioak emoteko. Hori da interesantena. Ze ikusten dabe normalean krisi sakonak eta sistemikoak direnean, gu orain dela 40 urte bizitakoak bezalakoak, hau da krisi ekonomikoa, soziala, violentzia eta horrelako egoeretan dagozen herrialdeak, zailtasuna asko dauzkate transformazio bat egiteko. Guk lortu genuen egoera horretatik pasatzera, perfektua ez den beste egoera batera, baina giza garaupen iraunkor perspektiba batetik lortu duguna oso importantea da. Orduan, han dago interesa, ez hainbeste kopiatzeko guk egin duguna, ze herrialde bakoitzak bere soluzio propioak bilatu egin behar ditu, baina bai zelan, eta hori da euskal eredua, eta guk gure ustez horren atzean dago kultura bat, gauzak egiteko kultura bat, eta kultura da espresio bat, gizarte baten espresioa. Eta dago balore batzuekin lotuta. Hori da guk ikertu egin duguna eta gero praktikara eramaten duguna. Eta horren atzean dago, adibidez, berdintasunaren aldeko apostu bat. Hori momentu honetan esatea erraza da, baina gero praktika eroatea oso komplikatua. Eta hori da horren atzean ustez dago anizugarrizko aukera bat,
euskaldunok nazioarte mailan horrelako eztabaidetan parte hartzeko. Aipatzen duzun guzti honi izena edo ere jarri duzue K faktorea, bera oker, ez banabil zein da benetan horren potentzialtasuna? Bai, K faktoreari deitzen dugu hori balio sistema horretara, ezta? Euskaldunok erabili dugun balio sistema espezifiko bat. Horren atzean zer dago, aipatu dudan moduen, berdintasunarekin konpromisu oso potente bat. Historian zehar ikusten dena eta oso espresio ezberdinak dituela. Ez bakarrik kooperatiba munduan edo euskararen munduan edo hainbat eta hainbat espresiotan. Guk uste dugu importantea dela hori hobeto ulertzea, hau da, erabaki estrategikoak hartzerakoan normalean balore sistema batekin lotuta daude, euskaldunak normalean balore sistema propio bat erabili dugu, berdintasunarekin lotuta, eta horrek ematen digu aukera hurrengo transformazioa pentsatzeko perspektiba horretatik. Hori da guk esaten duguna. Aukera ezberdinak ditugu, baina hurrengo transformazioa, Euskal Herriak behar dauen hurrengo transformazioa izan dezake besteak egiten ari diren bezala, hau da berdintasuna kontutan ezartzen, edo historian zehar egin dugun bezala berdintasuna kokatzen zentruan. Hori da guretzat K faktorea, K faktorearen indarra. Eta guztienetan nola sakondu daiteke ez dakit metodologia bera den hitza, ez lehen aipatzen zenuen, esperimentazio guneetan baduzuela arreta berezia jarrita, ez dakit hortan sakontzari baduzun? Bai, adibidez Euskal Herrian lanean gauz Gipuzkoan etorkizuna eraikiz programaren barruan, esperimentazio programa bat nahi duela, hori ez da, ditugun erronkei erantzun ezberdinak planteatu. Baina, hori egiteko, ja ez da pentsatzen arlo publikoa alde batetik egin behar dagoela, alde pribatua bezetik eta gizartea bezetik, baizik eta ia nola ikasten dugun elkarrekin erantzun konpartitiboak emoten. Horretarako diputazioa martxan jarri dau esperimentazio programa bat, baina onartzen dau ez dakitela zelan egiten den. Eta hori oso importantea da gure ustez. Onartzea, erronka konplexuei ez dagoelako erantzun errazik eta guztion artean bilatu egin behar ditugula erantzunak. Hori aldaketa mentala oso sakona da. Ze normalean erakunde publikoak pentsatzen dute soluzioa beraiek bilatu egin behar dutela edo jakin behar dutela zein den erantzuna. Eta momentu honetan ez dago erantzun simplerik. Ez arlo publikoan, ez arlo pribatuan, eta ez ere gizartean. Elkarrekin lortu egin behar dugu erantzun horiek bilatzen. Orduan, Gipuzkoan adibidez, gauz hori prozesu horiek elikatzen, baina balore sistema hori kokatzen zentruan. Hau da, adibidez, Gipuzkoan, helburua ez da bakarrik transizio bat martxan jartzea, baizik eta Europa mailan berdintasuna eta ezberdintasun gitzien herrialdea izatea. Hori oso interesantea da, ze momentu honetan nazioarte mailan ia herrialde guztiak saiatzen ari dira transizio hauek egiten, baina inork ez daki zelan egiten diren berdintasuna kokatzen zentruan. Hori da gure ustez interesantena, eta K faktorea edo gure euskal eredua ematen dauz hainbat pista, pizkat hori zelan egiten den ikasteko. Zunen arabera klabea bada ez erakundeen eta gizarte zibilaren arteko elkarlana bera, ala ere, aipatzen zenuen ere, jauzi nahiko handia bai suposatzen duela, ez? Agian izango da, gauzak nola erreparatzen ditugun eta perspektiba bera aldatzea, zer nolako oztopoak agertu izan zaizkizue? Aldaketa izugarria da, eta aldaketa mentala. Horrezegatik guk esaten dugu K faktorea zein garrantzitsua den. Ze batzuetan pentsatzen dugu arazoa dela dirua, ezta? Inbertsiorako aitasuna, edo arazoa dela legedia, edo arazoa dela ez dakiz zer, ezta?
Baina gure ikerketaren arabera eta hori nazioarte mailan gero eta gehiago aipatzen da, horrelako transizioak eta transformazioak egiteko importantena da hori mentalitatea. Hau da, ze motako kultura dagoen herrialde horietan eta balore sistemak. Orduan, momentu honetan, gure ikerketen arabera ikusten dena da, orain dela 40 urte Euskal Herrian oso erantzun berritzaileak eman zirela, oso disruptiboak, oso potenteak izan zirena, baina, klaro, lortu egin dugu pizkat bizitza kalitatea igotzea. Ez gizartearen sektore guztietan, baina orokorrean hobetu da. Zein da arazoa, momentu honetan fokoa jartzen dugula, lortu duguna ez galtzean. Eta ez hainbeste transformazioan. Orduan, fokoa jartzen badiogu konserbatzean oso gizarte konserbatzailea izango gara. Eta hori, arrisku hori dago, eta hori ez da administrazio publikoan dago, baina dago enpresetan eta dago gizartean ere, ezta? Badagoela tendentzia bat gauzak mantentzeko. Baina, klaro, dagoen aldaketa sistemikoa da. Eta ez badugu ikasten urrengo transformazioa egiten, horrelako aldaketak etorriko dira eta ez gara kapaz izango erantzun berriak emoten. Orduan, hori da, momentu honetan arazorik importantena da aldaketa mental hori. Ia lortzen dugun, gure burua kokatzen urrengo transformazioan eta ez hainbeste lortu duguna mantentzen. Bai, ematen duela azkenaldian gizartek eroz eta barneratuago badaukala, aldaketaren beharra gainera nazioarte mailan hitzen da kolapsoa, ez hitz potoloa bada bere horretan, baina tira, izan klima edo ekonomia edo dana dalakoa, kolapso orokor batez hitz egiten da, eta horrei ez dakidan beldurra hitza edo nola errepatzen diozu ikusita, zelako zailtasunak ere badauden prozesu hauek martxan jartzeko. Baina hori da eztabaida, nazioarte mailan eta batzutan ez diogu heldu nahi, baina hori da nazioarte mailan dagoen eztabaida. Zientifikoki demostratu zena dago kolapso egoera batera goazela. Jarraitzen baduguz, orain gauzen bezala, kolapso egoera batera. Ekonomikoki, sozialki eta ingurumenean. Orduan, zelan lortzen dugun horreri Euskal Herritik, ez hainbeste nazioarte mailan, nazioarte mailan, batzutan zen dugu, eztabaida potoloegiak dira eta guk euskaldunak ezin diogu erantzunik emon. Eta gira da ezin diogu erantzun bakarra emon, baina eztabaida horretan egon behar gara. Eta gure aportazio propioa emoteko aukera dago, eta hori egin dugu historian zehar beste momentu batzuetan. Orduan, importantea da, gure ustez, horrelako aldaketa sakonaren beharra, eta pizkat hitz egitea ze motako jarreraekin erantzuten diogun. Gu batzutan zen dugu, bi aukera dagoela, hau da, plan estrategikoaren logika, eta plan estrategikoaren logika da, esatea, hau da arazoa, eta badaki zein den erantzuna, eta orduan egingo dugu A, B, C eta D. Baina, klaro, horrelako krisi sistemiko bat datorrenean, eta kolapso egoera batean gauzenean, horrelako plan estrategikoaren mentalitatea ez du ezertarako balio. Ze inork ez daki A, B, C, D horiek zeintzuz diren. Orduan, ikasi egin behar dugu horrelako esperimentazio guneak generatzen, A zer den ikasten, eta segun eta zer ikasten dugun B pasatzera, edo gero bueltatu A-ara, edo C batera. Eta hori da guretzat aukera. Euskal Herria eskaintzen badugu munduan zehar esperimentazio gune bezala, izugarrizko aukera dekogu ezagutza arloan Euskal Herria kokatzeko nazioarte mailan foro horietan. Badekogu tamaina, badekogu erabakiak hartzeko eskubide nahiz eta mugatua izan, eta badekogu baita ere baliabide ekonomikoak. Orduan, gure apostua da, pizkat Euskal Herria kokatzeko nazioarte mailan esperimentazio gune aurreratu bezala. Eta horrek emango dugu aukera baita ere, horrelako mentalitateak aldatzeko.
Duzunaren kontrara, beste aldetik erreparatuta, lehen ere aipatzen zenuen, gizarte kontserbadore bat geratzearen arriskoa bera, hala ere kolapsoaz bere orokorretan hitz egina zer arrisku ekarriko lituzke erantzunik ezin eman izatea. Esperimentazio hitza, konzeptua beldurra ematen du askotan. Orduan gai oso konplexuak dira eta ezin dugu esperimentazio hori. Da hori esperimentazio gasosagaz eta guzti hori. Baina esperimentazioa da zientziak daukan tresnarik hoberena ikasteko. Orduan, planteatzen ari garena da esperimentazio gune zainduak planteatzea. Horrek ez du esan nahi orain hasiko garela esperimentatzen edozein arlotan eta inolako kriterio barik. Justo kontrakoa, guazen mantentzera funtzionatzen dauena eta guazen esparru bereziak generatzera esperimentazio eta ikasteko. Izan daiteke, adibidez, ingurumen arloan, baina izan daitezke oso gauza konkretuak, adibidez, automozio arloan. Automozio industria izugarrizko aldaketa batean dago, eta Euskal Herriak deko izugarrizko ezagutza arlo horretan. Aukera ezberdinak ditugu, bata da, itxarotea zer egiten duten beste batzu, alemaniarrak edo beste batzu zer egiten duten eta hori kopiatzea, baina, klaro, oso egoera ezberdinak izaten ari dira, edo eskaintzera gure burua, bai Alemania, Frantzia eta beste batzuk esperimentatzera beste soluzio batzuk bilatzeko. Eta, hori da momentu horretan izugarrizko aukera, arlo batzuetan egiten ari da, adibidez, etorkizunarek izen kasuan aipatu dudan bezala, baina beste arlo batzuk daude eta beste erakunde batzuk daude Euskal Herrian, adibidez, hezkuntzen arloan, Euskara bizi beharritzen prozesuan, Euskal Herrian esperimentazio gune izugarria izan da. Nahiz eta guk kontzienteak ez izan, egon gara gauzak probatzen. Eta orain gauz, nazioarte mailan hainbat herrialdekin ezagutza hori konpartitzen, eta jendea dator, eta gauz horrelako eztabaida horietan kokatuta mundu mailan erreferente bezala. Euskara munduan gertatzen den moduan, hori beste arlo batzutan bebai egin daiteke. Eta guretzat premiazkoa da, bestela, joango gara, beste batzuk planteatzen dituzten erantzunak adoptatzen. Beraz, aipatu dituzun guztiak aintzat hartuta nolabait ez laburbildu halko bazen, Euskal ereduak berak gaur-gaurkoz dituen erronka nagusiak batoz lotuta esperimentazio klabe horietan jartzearekin edo beste batzuk ere markatzen dituzue? Momentu honetan, gure ustez, erronka nagusiak dire alde batetik hori, aipatu den bezala, gure mentalitate propioa, eta gero, baita ere, esperimentazio gune horiek martxan jartzeko, gure erabakiak hartzeko eskubidea eta kapazitatea izan behar dugula. Eta egia da, hainbat botere ditugula, baina horrelako transformazio sakonak martxan jartzeko buru jabetasuna behar dugula. Eta hori ez da gure ustez planteamendu politiko bat, da planteamendu zientifiko bat. Hau da, transizio sozioekologiko bat, benetazkoa, sakona, martxan jarri nahi badugu Euskal Herrian, guk behar diren erabakiak hartzeko gaitasuna behar du. Hori zelan egiten den eta zelan eramaten den detailetara eztabaidotu daiteke. Baina momentu honetan ez dago herrialderik horrelako transizio bat egiteko aukera ekonik buru jabetza barik. Orduan, hori dira erronka, bai mentalitatea, alde batetik, gure mentalitatea propioa, eta oso autokritikoak esan behar garela berezekin momentu honetan, eta beste aldetik, gure erabakiak hartzeko gaitasuna.
Ez, egia da eskema guzti horretan nahi ez pisu berezia bai hartzen dutela erakunde publikoek, ez, kazi barra batekin politikoek ere ezan halko genuke gaur egun justu gurean, ez, egoera nahiko konbultxo batean bai bizi garela krisi ezberdinek ere eragin dan, eta esango zenuken ez dakit ez, epe ertain batean erakundeak gurean prest daudela alako erronkei heltzeko? Bueno, gure ustez, erakunde publikoan eta alderdi politikoan gertatzen dena da gizartean gertatzen dena. Islabatzen dago, ez dago batzutan ez da, esaten da, ez dutela errepresentatzen. Gure ustez hori ez da egia. Momentu honetan Euskal Herrian bai alderdiak eta erakunde publikoak ordezkatzen dauten gizartean dagozen eritziak eta konportamenduak. Egia da, aipatu dugun bezala, maigainean ditugun erronkei erantzunak emoteko, bakarrik arlo publikotik edo arlo pribatutik ezin dela erantzun. Orduan, ikasi egin behar dugu elkarrekin, gauzak beste modu batean egiten. Adimen kolektiboa aipatzen dugunean, horretaz hitz egiten ari gara. Baina, klaro, onartu behar da, alde batetik, arlo publikoak onartu egin behar dugu, eta alderdi politikoak onartu egin behar dute, beraiek bakarrik ezin dutela, eta hori egia da, kasu askotan ez dela ematen, orain dino, erakunde publiko asko, pentsatzen dute, badakitela zelan erantzun, eta hori ez da egia, eta gero arlo pribatuan bebai askotan funtzionatzen dau horrelako narratiba, berrikuntza arlo pribatuan bakarrik ematen dela, eta arlo publikoak egin behar dauena da enpresei lagundu, ezta? Eta hori ez da egia, zientifikoki bebai oso demostratu dago benetako berrikuntza arlo publikoa, arlo pribatua eta gizartearekin batera ematen dela. Eta hori bai dela sakoneko aldaketa. Eta bai hori, nik ez dute prozesu bada eta badagoz lehen aipatu bat adibide, baina oso importantea litzateke arlo publikotik bintzat onartzea beraiek bakarrik ez dakitela, gero arlo pribatua benetan aitortu berrikuntza ez dagoela bakarrik arlo pribatuan, bezik eta benetako berrikuntza elkarrekin ematen dela, eta gero azken zati hori da gizarte bezala zelan konektatzen garen benetako berrikuntza prozesuekin. Eta ez bakarrik gauza txikiak egiten, aldamenean, baizik eta benetan parte hartu benetazko eztabaidetan eta konpromesuak hartu baita ere esperimentazio gune horietan. Aipatu ditugu ez, erronka orokorrak, nagusiak zeintzuk diren ez, gure herria klabe horietan jartzeko. Bukatze aldera Gorka, zeintzuk liratezke ordea edo zer du eskaintzeko Agirre lehendakaria zenterrek ez, 10 urte beteta datozen hamarkadetan. Gure asmoa da alde batetik jarraitzea zientifikoki hobeto ulertzen euskal eredu hori edo ka hori zer den, eta sakondu horietan eta arlo operatibo eta pragmatikora erabaten, ez bakarrik arlo zientifikoan, baizik eta hori zelan eramaten den eguneko kontuetara. Eta gero, gure planteamendu da, jarraitu esperimentazio gune horiek generatzen, bereziki Euskal Herrian. Lehendabiziko hamarkada honetan egia da nazioarte mailan egin dugula lan gehiago Euskal Herrian baino, hori esaten dute normala dela, hasieran errazagoa dela kanpoan lan egitea etxean baino, baina orain Agirre Center sortu zen kontribuzio bat emoteko Euskal Herrian. Orduan, oreka bat lortu egin behar dugu, jarraituko dugu nazioarte mailan lan egiten, ze ikasten ari gara pila bat, eta baita ere Euskal Herrien esperientzia eramaten dugu foru horietara. Baina gure apostua da eta eskaintza da horrelako esperimentazio gune berriak generatzeko Euskal Herrian.
Datozen esperientzia berri guzti horiek gertutik jarraituko ditugu Gorka, mila esker gurekin gaur tartetxo hau hartzearren, hurrengora arte. Iritsi gara albistegiaren bukaerara, hauek izan dira gaurkoan jasotakoak, hauek eta gehiago 11.eus atarian. Bihar arte.